Labie jatetxea sortu zen 2015an, eta zan idea bat nire aizpan eta nire kuñatoana. Nahi genuen Lasarteko jendeari aukera eman gustora egoteko leku bat eukitzeko hemen Lasarten bertan, eta uste dugu lortu dugula. Gure sukaldaritza da betiko sukaldaritza, baino gure toke batzukin eta mimo askokin eta maitasuna askokin. Asko fijatzen geha beste tabernetan eta gauza berrietaz, eta nahi genion eman txik ikutu hoi, zerbait berezia edo desberdina egiteko hemen Lasarten. Gure platerizarrak hamburguesak oso goxua dira, zerrin saieski, egiten dugu temperatura basuan, eta nola ez, gure otarrenska kurria, eta nahi badizute gaur prestatuko dizugu. Gure platera egiteko osagaia dira tipula, piper gorria, otarrenskak, piper beltza, oliba olioa, sesamoen olioa, tipulina, sesamo beltza, nola ez kurria, lima, koko esnea, esne gaina eta arroza. Lehenengo pausoa da barazkia txikitu eta sutan bigundu. Barazkiak prestatzen diran bitartean, egingo dugu arroza. Berotu behar da, piper beltza botatzen, lima baita eta sesamoaren olioakin. Sofritoa eginta ondoren, botain behar zaio koko esnea eta esne gaina, kurria, gatza eta piper beltza. Hau dena egon behar du irikiten 15 minutu edo gutxi gora bera. Hirugarren pausoa da, otarrenskak sartaian markatu eta horri bertan bota kurria ja saltza eginda. Arroza bateran bota, sesamo beltza pixka batekin, otarrenska kurriekin, pipulina, eta hortxe gure platera. Joseba, hau da gure gaurko platera, espero dut gustoko izana, eta hemen itxaroten zaitugu nahi zunean, Labie jatetxean, Lasarten. Agur!